Maitena naiz eta nire bizitzan 11 esperientzia izan ditut. Hoietako batzuk zoragarriak. Nire lagun Ibonek udan Euskal Kostaldea arakatzera gonbidatu ninduenean, ez nuen 2 aldiz pentsatu behar izan. Seguru beste esperientzia eder bat izango dela. Abentura, ez ustekoak, jaigiroa, etxe bihurtzen diren portuak, pertsona begitsuak, itsasoa eta kostaldea disfrutatu eta bizi. Has gaitezen. Arrima honea. Bale honta. Bota honea. Ja! Dita ingo dugu, Nire aurrita helduko diote. Ja! Aio! Mila esker, Txipiro asko harrapatu! Baitena, ongi etorri, Pilar Txora. Kontu, erori gabe. Kontu, torri etxea. Bai, obetontza. Bai. Gaina, lehen hartuta. Ze, Ez dakit ilusi egiten. Bai, benetan baiet. Maria Txaltzea itxaso. Printzipioz ez, normalen ez mareatzen. Gaur itxaso pixka bakau. Aitu, zuzako karriet, garai bateko mutile itxason dazte zinen bat dauz ematen zinen horreneko gauza. Zematen. Kutsilua. Zorrotza. Eskerrik asko. Beti gainen eraman, batez ere portu nateatzen gana. Beti barrun eraman, Beti gainen eraman. Aitu, gaur mutriko aldea foto magea? Primeran, zuk esatezuna. Bueno, Maitena. A ber, egon eutxik nire... Ze karri izu, home? Oi, diskoteka. Diskoteka, baita, diskoteka karri, Oepa. Aitu, zeiru itzen? Dotorea. Palazilua? Erra, uste baino hondigoa daba. Kriston patxa, tripa hundi azka. Komuna hortxe, bale. Hori izangoa, nire kamaratua. Zuria, hemen, SLS jarri. Oso ondo. Eta hori da, itxason gaude, baina ikulu gaita. Ze hor dago, tanetik, trajeek, aletak, 1000 trapeta. Eskaldia butanokikoa. Hemen oso importantia, izoskalua, hau beira, torri. Erratokila. Politxe dakio, Igustan lezu. Dotore! A ber, ni bestalde ni binoan ez. Bueno. Elegan! Zure etxe bezala ez gure etxia, ba? Gure etxia da, bai! Hemen pasa behar dugu gara, Ondo, konpondu behar dugu, Aitu? Espero baietz, Beste lapitakon bat putzua. Baina ez izango, Bitakon bat borrokain da putzua junberko. Lega, hortxeak azu. Hau garbitu nun. Txukun jartzen. Txukun jartzen, zutzako. Baina erregina bezala mozea. Hoxe, Bale? Estimatzea, eskerrik asko. Kampo nikoa. Venga, jo. Zemaitena? Beran zorabia huizentzea, Nastu huizentzea gizu tripak, Bai, lavadora bezala. Bai. Itxaso pixka bado gaur, Bai, ondoko itxaso pixka bado. Erremedioa, izango deu. Jan, igual bai, Igual bai, ze pitxuna tortxotxo, no? Zemaitena? Hortxortxe nabile, Uruakin argi, Bai. Uda osoan Pilartxo izango da gure etxea. Itxaso gainean da bilen etxe mugikorra. Azte zortea gurea. Hori bai, nire gusturako gehiegi mugitzen da akaso. Beira, Maitena. Tira. Ikusten zertan nahi dian? Hau ez, desekula gertutik ikusi. Ez, zolar, ja. Antxu harrapatzen. Eta oso gertu baina, Apa, kaso! Ai bokarte! Guztua daude horiek. Jo, hau posa. Gane egitea, Posa emate ditik zai guztia. Seinale hona da, la. Hau! Ei! Antxoi baldo!
Baldo! Baina nola arrimatuko ditu? Beste aldetik? Vale. Pakete errak. Venga! Jesus! Giztuna montatzen egia zu. Te gusta eso? Kilo bat atxoa lortzeko. Gaurko afalla baka. Guzti kapazak ea zargo zeiteko musutruk, Sí, zemos guta gau. Goiza. Balekua? Oiek eta, epa! Gaueko afalla. Ondo? Ondo. Venga! Esker! Gero arte. Aio! Eskerrik asko. Hala, mil esker! Aio! Gaur gauna afalduko zuketanik, horko mai hortan, antxoabek niniok prejituko ditut, bai, batzutiakin, irazo lolituakin, da piper pixkatekin. Entxala bat ingo de orduan, ez? Lehenbiziko. Eta zenekin landuko jo. Urakin tristi izango, ha? Ardo pikin batekin, no? Ba, txakole pixkato, ardo txurin bat. Txakole? Txakole izalean zuzea zuen? Txukun jarri, ez egintzakon kontuanka. Bai. Nutrikura lagu. Neski famo edaren toki. Beira, ja, ari behi posti. Eta hemen frenten dago, bapore bat, trasmaila arrantzan ibiltzeana, beira. Elenita, zautu ezu? Elenita ez? Elenita, Fran, patroia. Ziezu? Hau ibiltzea arrantzan. Berta jungo geha, bai? Bota, bai, bota uzkaldean. Beira, saria gazuzen egin ikusten. Eguno! Egunon! Tosta baldekau, tosta gutzako baldo! Venga, aproba ingo. Eta esima dautzi ingo dugu, bale? Zaune? Eguno! Patroiona. Zeboz? Patroiona. Ondo, Fran, ez da? Bai. Zelan? Zugarra honi hibiletxeko zea, ez? Ah. Neue bai, haue bai. Abakandu ez, da? Nola zaten ez Abakandu. Abakandu, Hau zenbatekoa, Fran? Horrek kilo terdi, amarrera. Eta hau? Eta txokorrua ez da? Hoi zentolioa, Ez da bete-betia, baina goi. Zeitzizate, hirurok, hemen? Gana iso. Anateak, Haurak eure lehengu zuen semie. Bai, Zeitezue, saria bezperatibota dautzi? Hone bai, hone trasmailua bai. Hone dake hiru kapa. Maila handi bat, gero beste bat txikixo eta beste handi bat. Horretxe tres maila, hiru kapako erielago. Orduan, bezperatik bota utzi, gero goizen etorri, eta, a ber, ez da? Batzuetan dakazu milagruek, horrek abakendu mona. Zer? Belarra, Zi altzau, mageni. Batzutan izatean da, batez, etorrita zero, kale. Bai, askotan. Bai? Ietargi betia baldin bado, askotan. A ber. Ietargi betia egin, Bai? araña ikusitxe da makaldu etxen da. Argita, ez da? Eta ondo ietargi betia. Saltzea noa jute zate? Saltza mutrikun etxen. Bueno, ondo. Honek marisku eta zehose restaurantik eskatzen partikular bateo bat. Bueno, egarrik nao. Ea zerbait dauk. Wow! Bueno, hola igual sentitxu dezakezu, Zer da? Ostra, holako toki baten barru neotea. Gustezu ez, balantza? Ez? Pasada da. Ez da denbora gehiagi pasan nahi hemen beran, ze zorobio egiten naiz kriston errex. Uste desan ditela uztala... beran? Jesus, ure badao. Baino, hemen ez da fundamentuko ez, Ure bai, baino ez da... Nahikoan, etzako, Jesus, oin ezagit. Zerbaitola... Bueno, kanpoa. Gero hosi beharko dugu. Opa! Oan, hau erabat katietuta tortzea, Hau bizi, hau egositx eta refrito pixkatekin gozoko zuen. Hoi da. Hoge pasake... Eto, zubaldak ezo refrituak milarik ititu, Tramana, guk mantarra ja esaten jo. Mantarra jo. Honek hain keitean du? Eta nondik eltzer jo zuen? Hortik, Honek atzabarrek... Nondik eltzer jo zuen? Hemendik, problemek ez dakat hemendik, ez da? Eldu fuerte. Hau, hor beste tramanakin, ez da? Kapritxo badaukat.
generoa ikusi nahi nuke, bertatik, inportaz bezaizu. Bai? Beira hemen, lehen eta berriko gure launek, zer dauzkaten? Hor tramanak, zapok, bai? Frank Cabra ez da? Hau. Itxaskabra. Oso ondo, lan. Ba, gure udarako plana balekizu ezin da. Pelero koskor bat hartu dugu, Euskal Herriko kosta pasa behar du. Batetik bestea. Bai. Karramarro bat. Ia, Jesus. Gaur zemuz dihua? Gaur gauza triste. Gauza harrapatu dugu, justezu. Gauza badio, baina gauza egitzu, baina bueno. Horrek esan nahi du egun hona. Un día más. Beti triste. Un día más. Ondo. Bueno, oain bizte, bila bani joa. Egon dietarte baten hor gantzan. Bida, antxido. Ikustezue, azkalden da ona, hortxe. Aitena! Hortxe da, zai. Banoa! Aber nola itxen den gertuatzeko. Bolo parea, bolo Fran. Urrengo arte, nahizu nire etorri. Eskerrik asko. Baina maiketako ekin. Hori, txakolek pixkatekin. Hori ekin da listo. Aitu, Inez, segi, oloxe. Banua, bat hor da maitena. Erropak aldatu dituzu. Bueno, ondo segi, Oan mutrikoa ze, flis gainea esan aldezue, edo portura, Venga, eskerrik asko, Ze maitena? Ze moz? Aitu, zuzen dezu. Zapinak enduta. Zapiak enduta, eta gaine jarri. Ta zorre jantzi. Ondo, oso jatorra. Hartu aldezu zoze. Zer hartuko, ez da bezer? Ez. Ez da bezer, zerbait hostia jumarko du ba? Orduan, mutrikoa sartzen bagea zemuz. Bale, eta bertan zerbait hartu edo? Eta nik igeri pixkaeteko gu ere bagat, Mutrikuko eskoliran beste aldea ondartza txiki badu. Ikusiko aldeu, hor frisgaina, bai? Automatiko no aldekazo. Bai, automatiko nutzi eta. Hartuko ne honek, Bale. Tena! Ze? Martxingo aldego, bai? Bai, nik uste bida, sartu ditu jatu aiak. Odak zo bakumo behar. Igeri egin hoxe, hortako proiektuko hau dut hau. Hauze poltsa zu. Ez ustezu, ni moderna ba naiz. Hau estankoa da, poltsa estankoa. Hemen eman bar deu, igeritzen deu mitxe artean, erropeata dena eta hola etzei dugu guztiko. Hau gutxikoek. Mutriku arrantzale herria. Helenitak hementxe saltzen du harrapatutako arraina. Guk ezer gutxi salduko dugu gaur, baina bosta xola. Asko gozatzeko gogoz etorri gara. Ez gaude alferriko porretan. Txiringito azotza dezu. Ez, sekula onga benean hemen. Hau da, zora harri. Bueno, holako biztakin. Epa unon. Kaina bat jarria zunei. Hola. Nei, ardo beltza. Ui? Ontxengo deu, bale? Ui! Venga. Ai ama, zilagun batzu dare. Zer? Toz, presenta inguzizu. Ze izateme? Preciosa! Ondo! Iepa, atzaldeon, Ibon. Leire. Bai, barka, emozioki. Ainhoa, ezta? Ibon. Bai. Zu miramon aldetik eta, bai. Hortxe bitxinaz. Kolokatze zeitu. Zu ondarrutarra? Ni ondarrutarra. Hau, ondarru da? Ez, haure jara mutrikum. Eta, bueno, baire gehiago, mutrikutan dorru bastante urrindaz alkarren gandik. Orduan guk askotan bai etxen dugu udan, eta igual, nosimen bizkat aldatzearen igual etxen dugu, ondarrutik, oinez, galdonati pasa, mutrikure jun, pisina baja, bainotxu bat hartu, gero hemen zer hartzen dugu. Sencillo. Pisina natural hori goz, ondo da. Oso nara. Eta holatu gehoten dizenin eta... Zora garri. Erto demazin egoten da. Baina pike bastante aukezu dezuek, ez? Ez, gu lekatxarrakin dakau. Ondarrutarra dakau lekatxarrakin. Hoxe zaren da, onja bizkate jasirik gauza baretzen eta... Ez, a ber, betiko pikik gauten dizenak herrixan dartein eta lekatxon eta ondarru, venga, arraunetan ia zainik ere bazi. Hori lehen eta askotan. Eta gero arrantzako ere asko izango zuen hori. Ze portuta sartuta, ez sartuta. Hombre, hori arrantzako ondio kamara, ondio kamara. Adibidez dakazu, bajueran dakazu ongietorri ondarrutarran, eta kalamu lekatxarra. Orduan jara kalamu gatrapaten baro, ja ongietorri paino gexaiara, bueno, lekatxarrako baino gexatrapara besta izan. Hori bai hauten da, ondiokan bai hauten da, hori xe orgullu bai hauten da, batez bezarretan eta hori bai hauten da. Ainhoa, kukaina ondarrun aldo hondekan.
kukainire likatxoko hain ondixaua. Hori bezanen bitzu. Baina urte oso noten da. Urte oso noten dortxe. Abai? Bai. Abai, hoi celebrea da kukaino beti entxe. Bai, beti oten dortxe. Eta, bueno, ondarruko jasitan eta bai etxen da ez, betiko kukaina puntan jartzen da ekurrine, eta, bueno, hortixe pasabizaz, irabazten da bena, dirotxo bat eruten da betxe bai, gero saltuk eta oten dizu bitxik. Daukezu izkeri, Ni gaur egun jarraitzen ditut, jar lagune dozetelako bertako, baina xiran, zurio, itziken hasten ziren jen, eta zituen, baina euskara zaialdio, anakondi eta olako gauzak, ez dakiz, bakizu zertaz ari nahi zen, Nik esaten, die piezak. Hori pasaztan adibidez, ni hasi nitxanin gaztean. Ni esaten, zu bizkaitxarra zaz da, bizkaitxarra zen bizu, ondarrutarrez, zein ondarrutarrez. Claro, ni esaten, ondarrutarrez, joder. Inondarrutar. Hasi nitxan ondarrutarrez, jentik ejaten ez gaztanela ulertzen. Orduan hasi nitxan esperimentaten euskeriaz eta jazte hizkuntzaten etxen dute berbabez. Oaintxe adibidez, ondarrutarrez daizea? Oin bai. Nik uste etor asko topikoa da, hola. Euskaldunok pixka jarri ezkeo, zeiton. Zeiton, zeiton. Bai, gogoa jarri horrao, baina... Belarria, zeiton. Ez kuriosoa, eta espresioak eta... Kuri bai, ulertu. Barre itxen Kuri bai, garri, Zimuzko horroi. Elkar ulertzeko baldintza bakarra komunikatzeko gogoa izaten da. Eguraldi ona, tragoak itxaso aurrean, eta bla bla bla. Plan ezin hobea. Ja jumbiaz. Bai. Zentio den baina ni, ez du dixure juminaz. Eta oso guztana zeuekin. Eta ondo pasa. Ondo pasa? Ondo segin. Eta ia, ondo amaitu zuen. Zango dira. Ni behakin amarra ondo segi, ondo matxu abentu. Venga. Agur, neskak. Aio. Nola itxen dugu, nio igual loain zentroaldea gogotakoet. Nik ingoetena barrua sartu eta pilatuko zaitu. Bale? Mutriko New York ez data. Bueno, zu galdeto. Txoin, amantza zuzuk hau. Bale, zegoetu zerosketak? Bai, petxatze, letxuko tomatea, entxalada leheno komentatu duna, ez? Gero zekin itiko, antxuki. Ensalada eta antxok, eta hori baino menu horiek ez dakau. Bai ba, hoxe. Eta gero ardo pixkatu. Ega, bale. Bai? Zune ez unoz, ardo pixkatu. Bai. Hola, xista una gota. Gero maitena. Aio. Apa, kaixo. Barkatu, bida, letxuga batzuk eta tomate batzuk behar ditut, eta ez dakitu hain ze aurkituko duen irekita letxuga batzuk, tomate batzuk eosteko da, besteik ez? Oain sasoi honetan itxitxea den da. Eta nola lor dezaket zerbaiteo? Oain digo izadata. Hor bi taberna da oso puertua. Tabernan eskatu dezaket? Bai. Eta tabernan, eman itxizue, ala, sin maz, eskatezu. Ez dutasun baten daten mabuzue. Hau da mutriku dalako, hau donostin. Bale. Eta nola iken dut, ze taberna edo norbait ezautzezue igual badakizuena... Masillas. Etxan zute itxuko jo, ni telefonotikan. Bai, mesedez. Zer madiarko zen duke ba. Ni pentsate letxuga bat eta tomate biru. Afai itxiko? Bai, antxoak eta oparitu izkigu, leheno, itxason gerela, eta esan de, entxalada batekin ingo deu. Eta ardo pitxin bat posiblea da ere, taberna izan da. Ui, erretxena izango. Bai. Zuk izan, Aurora nahi izan. Aurora, ni maitena nahi zu? Ni Begoña. Begoña, Aurora maitena, urte askotako. Hemen xiko nahi zuekin ez badizu importa. A ber, Basilias, gero etorko zatzu zuri hor emakume bat, eta pare bat tomate eta letxuga bat, eta tomateko moruan ardua. Bueno, eskerrik asko, bai, gero arte, etorko zatzu. Mila esker neskak. Ondo fintxatu, ni hola behitu eta esan da, zeinek laguntza dauke eta behitu. Tu emenduak ea, eta orduan nanok zautzen dira. Eta mutriko adiez, bain, ez dizu galdetuko ze urte dauzketzuen, baina, zuen gazte garaitio, oain arte aldauko zan Ikearri pentsatzen. 22 urtekin eskoan dugu inean. Ni bintzat 22. 22 urtekin, gazte! Ni 23. Eta fabrikan ere... 23 umia. Fabrikan ere bilike alkarrekin. Eta nola, ze biziklas ezan hoi? Hemen konserva fabriken zauan, eta 14 urtekin eskolatik hartu eta dano konserva fabrika lanean. Behatzi urtekin ezin nintzen, Behatzi urtekin lanien. Gaur egun esango zuen, esplotazio infantile. Gaur egun deitzen zaiona, ordu normala zan. Baina, goizo desarrollago hori izte egin, neska hundixak. Oin ja tokatzen zaizue disfrutatzea, ez? Eguzkitan onda piztinan, eta... Oso piscina politxa da. Eharra da, haue. Ura goizan dagoelako, Nik egusetena da un mepillo bat hortik botatzen, eta hori ez da alda peligrosoa. Ez da. Mariekin. Oantxa dibidez, marea da un modun. Zezuek
sartu bartzeate ez zuek ez bazeate sartu behar, ni igual animatzen ez horti botatzea, Inbiditan gehiago naiz, umek ikusi itxot eta zu sartuko zeare bai? Bai, ni sartuko nahi horbetikan. Esan dakoa, botegea? Venga, tita, zuta biok, eta zu baita, pitxin bat zehatzea. Ni bota iman naiz, kuadrilla horrekin. Aizue, mila esker. Plazerra, neskak. Venga, mila esker. A ber, toki egin zue. No. Baina hor harri edo? Seguro? Zue baina altugo naiz, a ber, gego, mila esker dute. Hemen jarriko naiz. Tío, ze pasatzen. Ai, ama. Ai, ama, que me da un rollo. Bueno, prest gare. Ai, amatxo maitxio. Zaldeon jauna, aparejo iteitu norbait izautzen duzu? Bai, aluzko alde jun, dan eskerreta, antopatuko zu bat ematen duzu, bai, topatuko zu. Hemen orko txabolo ditan? Bai, hor topatuko zu. Bale, garte. Ondo, bastrañazpi, ionea jua, gauza honik etxio, muturko bali, ionea turtzeko. Aparejo bilanabil. Aparejo bilanabil. Ta mutriko zonez zerra bilatu. Atzaldeon. Berdin. Zintzeitugu baso? Zintzeitugu, zu zintzea? Jose Luis. Epi. Motez Epi. Bueno, eta zeizea ba, Epi. Ametxe, betiko, beti horri biltzaitu. Denboa pasa? Denboa pasa eta itxeko harrai pixkat harrapatuta. Hemen zenbat lon jaloko daude, zenbat txaola? Ametxe haula, dana puzkauta. Zerbait bai? Alago, bendikero iguan hor, febreruen bilan uste etero izala. Batzuk 4-5 urte. Bera zea beri itzuan. Hemen beste foto ardazki gezuen ateako. Europa guztien ez hemen beste ardazki gatea. Zerratik, Turistak. Bai, Turistak, txabolak ondo zabenean. Danak txabolai hau mote lardazki jamen ateatzek. Eta eske polita guan da. Danak ondo zabenean, polita itezian. Zu berinkazio partikularren bat hartu izango zu. Zuria ez da bate, ez da moiture. Ez da moiture eskerrak. Denbo askotu altzen hemen. Txabola? Bueno, asko ez. Beti neguan holo zeu, da beti zio zein eta... Etxetik izi, Ba, etxetik sartze algea. Abai, lotata bai bintzat. Baki zerta, lotata bazkaltzea. Hortaxe. Bai ez. Bueno, Epi, kontu bat esan izot. Gu etorregea belaontzi baten. Eta nik kasean juteko aparejo bat berko nuke. Ni barko uste jazozen bakatela hiri mateko moguan. Abai? Bai. Bueno. Aie emango zkia, baina hau ege ematen bat juge, honekin nahi gula harrapatuko ege. Zer? Txibitan gehatzen malien baiz hau jarri, harrapatuko Egon. Txibitako ez nik, honekin kasakore, bai honekin? Kasakore, bai, hau danego, hau dan harrapatzen. Bi hauekin, Nahi egena. Bale. Zenbat ezu hau, esan zenbat ezu. Lazai mote. Txibin bat harrapatzen malien bau beha patuko. Bueno, ez, paixordin bat bintzat. Zengo izot, hori bai. Eskartuko ju. Bai, traboska bat hartuko dugu. Hartuko ju. Bale. Oso ondo. Beka. Bueno. Bida, leheno txeindo aurorak, eta ez dakite, letxuga, tomate batzuk, eta presa daukezu? Bale. Pues, estimatzen da, ez? Esan diaten dena itxita zehola, eta... Bale, ezten bada? Sorti. Bale. Zuaizera
unkitxu inalzue. Ien baitena. Kaixo? Ebo eseitza doketo... Kaixo. Bueno, zuek nungo zeate. Abes bat zeatela, klaro dao, eh? Jubilauak eta mutrikuarrak. Eta urte asko damazkizue? 17 bat urte geixo. Jo, benetan unkitzen hau zuela, zen ni txikien nintzenen, korua juten nintzen naitxonakin, da orduan behak zeuzken 84 urte, ni 14, eta behakin juten nintzen koraldea. Navarralde. Bauket eskara bat itxea? Agur jaunak? Bai. Esken nea itxona nazan, hor. Boia beste maia zuen, illa, noa, tapaken utziko zaituzet. Atza Leon. Amen, hola. Zentzate ba, zuek. Ba, mira, ni hau naiz. Zo beltzea? Bai. Bai? Izena nola eso? Ni Mila Beitia. Mila, eta zu, nola eso? Guadalupe Gatzagetxeberria. Guadalupe Gatzagetxeberria. Eta pitoak hemen altzaldete? Ez. Ni beste baten. Ni jurritan. Argazki hau zer da? Hemen bertokua? Amengo txiku, bai. Amengo txeskabitxia. Oain etxiero zein. Eta hemen zan ofizina. Eta guek ofizinan amarro zain txutzen. Zain txutzen esan duzu? Nobelia. Ama Rosa. Bai, interesantia. Eta novela entzun. Guek garbitzen, otabilak iruneska, baina gero... Zemat urtekin? Amasei urte. Eta gure amak, ezea jungo, porque josten ikasi bihar dezu. Eta amala gautzitzen antxen egun biharkea ofizinako tokizan da, ofizina zan, eta dirua. Eta bueno, zapata txaroleskueko zehoz erosteko, primaverako, Oso, no? Hau da neu, Mari Mila Beitia. Hau, nere prima. Ikusi beste gizu. Kontatzen nahi zego. Hombre, ez, baina... Baina opera bai, hemen, danak esplikatzen nahi zego. Hombre, agur Rosita, preciosa. Hau Ramonita, esaten Burgaina. Hau zan, ene kantatzen, kanta batzu kantatzen zuen. Soy casada y amarte no puedo. Porque lo dispuso la ley. Bueno, parea musuta. Hala, ba. Eskerrik asko, kontu kontatzetik. Olako iki. Segi, olako xumuriekin. Bai, hori zen. Horre balio, eta katza pixka. Bueno, mila esker. Gero eta argiago daukat gauzak ondo egiteko patxadaz egin behar direla. Presak eta korrika ibil izan banintz, mutrikun tomate batzuk bakarrik lortuko nituen, baina lasa ibilita nire aitona gogora ekartzeko aukera izan dut. Ez da gutxi. Atxaldeon! Onio, maitena, zemuz? Earki, eta zu? Earki hemen. Bai, Josus? Zemuz? Jo, ze poliki izan dan. Bai? Bai. Emakume batzukin topatu nez, justu zuri utzita geho? Non, pizinan? Bai, piztinan, Aurora eta Begoña. Egia zen, igerileku hori da, zoragarria, Bai, enun ez hautzen. Hori da, zoragarria. Benetan baietz. Oso ondo. Eta bate erosketik aldezu hau? Bai, ekarriete, Letxuga, txoin, jakutxu gizut. Letxugak, tomatek, esan deuna, osa entxola daiteko eta hori, eta ardoa. Hori. Ba, igual iruditzen mazaizu izuia, okupauta zaren igual barkoetako nik. Bai? Bale, nik txikotak askatu ditu nik? Bai, igual bai, lagundu jazu horrekin. Segundo bat. Esko pixka garbitu. Bale. Bagoaz berriz itsasora. Hori baita itsas bizitzaren patua. Mugitu ala hil. Baina nora? Berdin dio. Momentuan erabaki daitekeen zerbait da.
Kasu honetan, Ondarroa izango da gure helmuga. Macoña, miña torcida, miña querida, miña galera. Ara? Barrua o kanpoa? Kanpoa, ez? Miña, mi niña, miña flamenga, miña... Duela asko? Ni baino gehiago seguro? Katzo. Oso barrun sartu zu. Ja, oain etorri. Badakizu nola. Ziazu bai, hau jatzen dizut. Nola, etxengo da. Arrantzalo, ez da. Bale. Hola, txaka. Eman urre. A ber, kontuz, Musika, eharra, perkusitu eharra. Hop! Iepai! Aitu alde dut nima. Beste ikarrazio gorrek, hola irekita. Oen goxoa da, seguro. Zure kazetari ezean, ez? Bai. Bara, epi kazetari hemen. Zure bai, ofizioz kazetaria. Baita. Aktorea eta entrenatzaile pertsonala ere. Nola? Entrenatzaile pertsonala? Coaching? Ez. Coach? Ez, entrenatzaile pertsonala da, kasu honetan gehiago da lesioak eta postura, posizioa, eta... Bai, osasunekin ze ikusi dugu. Baina entrenamentua jartzen dolako gauzak bai? Bai, preskribitzen. Ariketa preskribitzen, eta jendea tratatzen, eta bai, jendea osatzen. Hoi parte bada, gero aktore lanak bai, eta kazetari. Hori ez da mundu horreza izango da. Aktoretzana ez da. Ez da. Lana segidean gutxineko. Ez, oso zaila da. Beti nik uste duki barra guztura plan B, C, D, E, F, G, bakizu. Zezau jakiteik. Zeba paten badijo, eta aukezu igual lana 3 hilabetetan, da 3 hilabete horietan behize ematiz lana beste 3 hilabeteako, baina ez da auke jarraipenik, esaten dana, ez? Ba, home, suertau daiteke. Jende nik uste kanpotik ikusten dola parte idiliko hori, ez? Baina latza da. Oh, that pronunciation, Your pronunciation is very cool. These songs of freedom. Redemption songs. All I ever had. Redemption song. Lehen egunak beti izaten dira komplikatuak. Azken finean, egoera berri batera egokitu beharra dago. Egia da Pilartxon pixka bat zorabiatu naiz dela, baina ez naukezkatzen. Bigarren egunak beti izaten dira lehenengoak baino hobeak. Goizeko ordu txikitan esnatu eta altxatu beharra ez dugu gustuko. Baina grazia berezia du portu honek. Beraz, abante txalupa. Dice la gente que de algo hay que vivir. Aquí. Tienes que meter el chicote primero. Sí, ahora por abajo. Ahí. Bueno. Sí, ¿no? ¿No está bien hecho? ¿Por? Si de la vuelta, meterlo así y luego pasarlo por encima. Ay, la hostia, lo he pasado por abajo yo. Un día de primavera nos matará el café, nos matará la droga, nos matará tal vez un hombre bueno con pistola. Dice la gente que de algo hay que vivir, que
solo se muere una vez. Yo creo que eso no es así. Guillermo, egunon jauna, arraia apartatzen, no? Arraia apartatzen ikusten bizkate, berze honenak anolazko arraina, bai. Hori da. Zuk daukazu kamioia eta peskaderia pila bat, ez da? Ez, peskaderia euki ginen eta ondakau kamion peskaderia. Kamion peskaderia? Hori da. Horrez esan nahi. Ba, hoxe, baitzen duguela zerbitzitu, arraina esatzen duguela, arrain deirik ez dagoen erretxetak guten gaz, ba, iguale, beraztegira, elgeta, berritxura, guten gaz. Beraztegira, Bai, beraztegira, bai. Gipuzkoa, tokozatik gora. Bai, Naparro hortxe, justo, mugan, hori da. Hazetezu, kamioia hartu, kamioia kargatu? Arraina erosi, goizian goiz, eta gero ja kamioia kargau, eta junetxean bertara, eta arraina saldu. Non saltzezu? Bertan kamioian barruan saltzen dugu arraina. Bai, Ba, hartu, txitxarro hau? Txitxarro hau hartu dugu, eso ez, txitxarro hau. Zau txitxarro hau, gara? Ona, txuiak iztona dako, ba. Eta? Ba, Prezitxo ere politia jemen dut? Prezitxo politia itze eta kriston generua. Hor saltza pixkate guzen, momentu baten tentzino handiko unek hemen? Ba, home doten dira, pixkate arazoak, igual, dana nahi da kajan ditzen hartu eta arraina handitzen hartu, eta momentu horrek goten dira. Baina hori zer gertatzea, alegia, erosleek puja egiten due, bakotxa bere paperak honea tortzen da, bai. Eta gero aukeratzeako garaian, ez da? Hori da, porque zuk askaren danak amentxoten di, hauxe dena batut, eta klar, zu nahi zu handitzen hartu, eta bere nahi da handitzen hartu. Orduan beti bizka gerratxo eten da, baina, ez da lagazu handitzen. Eta gero, batek esan dit, bapordenak ez diala berdine, konfiantza berdine ez duela ematen, batzuk jartzeula, arratik antuinak oran, eta kaja azpien, ez delakoa. Bai, txalopa batzu, trampa, trampa ez genduke esango, baina, araña bizkan naztaute ekarten dabe eta beste batzuk baina bizkate separatu ekarten dabe, bai. Bai, txalopa batzuk da karre ba. Ba, esate zene hone txalopa ganora zuta hona dia, eta hone honekin dudozu, honekin zarri bili, bai. Hau aldezu txitxarroa? Hau aldezu, txitxarroa hau da. Bueno, launduko eso? Torri, kapide. Hauxe, bai, kaja bat eruzio bakarri, bai. Kaja bakarra? Bai, ze gaur ez da hotxen zerbitzi erritxetako eta bakarriko zeleite atxen du. Kamiona honeka? Bai, bete hortxe dugu kamiona, torri, pasa. Egunon. Erragina bezala zaude, Kafe emerreina? Bai. Paso, eta nata izut, betxatzen duen egitorreko zinera. Bero, Kristo, mero iken. Zer muzkun da? Ondo, hasiera movimentu getegi ez, baino... Bai, txitxarra doxente sartu ala, eta barra. Eskutzu etorren ez, Zizu zer eman? Esko baldezu, esko bai, esko zentu zean egine. Lase, fuera. Ez dela hemen unkilengo beha. Zemuz lehen duzu, ondo? Ondo, erki. Kulunkan goxo. Hola. Lasai. Hola, egun urte harrapa dugu. Esneik ez dakau? Ez da esneik. Obia. Geo erosketa ikia jumarko du, Lista bat indet eta... Bai, gauza ditu faltan, esnea, beste. Bale, jungo beha. Bale. Nik ingotena atzo dana errenitzen. Esan izun? Krema guk ezo? Esan izun? Gorra ikusten zikizaz, ez nikola ikuste botatzen. Emango izut. Ne gazta handi honetan emango izut, krema pixkat eman. Emango izut. Haitu egari pixkaten goldau? Bai, freskatzeko pikin batean. Saturraren zer dutzu ezo? Earki bida. Zautu ezo? Bai, baina espaldi jungabe. Berta jungo beha. Baina horrek emango egu, holako botikaik ez tekau, Biki eken dugu. Baino hartu, eta gio merkatu jun. Hoxen gara. Bizitzan batzutan gertatzen da, zerbait bilatu nahi eta ezin aurkitu. Eta bilatzeari utzi eta orduntxe kasualitatez topatzea. Portu batetik bestera ibilita, etengabeko mugimenduan horrelakoak behin eta berriz gertatzen dira. Aitu, barkatu gauna. Zuetze bat Josu. Josu. Akarregi. Pastela esaten duena. Pastela. Bai, Eta izen Pastela esaten da bena, kategoriko izaten bune. Bai, Alaun handixen hori, ja. Nik izan honen atzetik pasaitut, 8 bat urte. Bai. Ze milatu eta? Aituta, munduko arrantzaleiko honen atxibitan da, oso ona omen dau. Beira, parria, beira. Bizi urte. Ondarru famago eskola torretan. Bai. Behatzi urtea zazi, eta 3 eta 7 urte arte itxosun ibilidaz. Bai, Aktibidadi, onde garortzen abi. Bai, Gustatzen gaztari. Bai. Oli, nakao, maravilla bat hori. Zer gustatzen zaizu? Zergatik gustatzen zaizu? Zehatzi gustatzen, aixi gustatzen gaztadak hori. Bai, Txosoko Emozionao. persona gau. Bueno, june perdón. Bai, segi. Bueno, bai, zu, bai, gure bai, ez da? Bai, Guke martxa deu. Oso ondo.
Bona, Miguel. Ba, mi esker. Segi ondo, Ale. Estar arte. Gero arte. Aio. Salturra lanean, no, ba. Irutu zait tipoa oso goxua gaina. Bai, benetan baiet. Ezakin goxua. Metizun gogoa besarkatzeko. Bai. Uretan aspaldira gelditu denboraren hor. Bakizu mutrekun gaudela, ezta? Bai, baina bitu bia ze kuriosa. Bizkaia, justu hor. Bai, hori uste apaiztegitea, bakizu ben apaiztegi famosoa zer? Ez dakit. Ez dakit hori dan, hor kartzela horra espin dago. Bueno, gualga esera. Kristomero itxo, guazen ez? Ondartzen, bate gustatzen, ondartzen etzan dugu. Erki gare, zeia bige. Ne piki maten ote igual, baino gehiagire, aspertu itxen hau. Bueno. Kamarakin altzua. Bai. Hau, water resistant da, water... Ba, ez guretan nola zartu da? Nola. Me cago en la leche. Leche. Está fresco, Ea, hori joko sirenita zazu. Bantxe. Olateako zego era. Guztan olateatzen? Bai, eta hoi ze... Sekulak gana aldezu? Bai, baino jo, ez... Nezukun? Pentsatze bai, ez zuen ez gotzen, abera bai ezu. Han? Ni gauz ez sekula jane. Ez? Konveniena... Kuriosoa da, Kuriosoa ez goxua, No, Ara, entzuten, antxo. Antxoan, zinela gari? Bai. Hoi da, kortuko zila. Bai, kortuko borun da. Nik herri guztueno, baina nario eta gartan. Antxoa sartzen nahi da. Antxoa nazoaz? Bai. Aba ni mekitzen naiz, Mekitzen naiz? Bai. Pasatu jaz. Gustatu altezu historia. Oiterri, oin praktiko oin behan dionek. Beste lekio duzte? Hau beste pixkatekin nahikoa, edo Bai. Bikin bat gehiartuko da beste. Bikin bat. Garki? Gara sarpe, zuri. Hoxe, pasatu jazuleko laban azkenen. Hau esala zean nahi. Ondartzen otia baino bia. Netzako bai. Inaiago eta. Itxe, jarri. Egin bai azu zerbait Amarra bezala. Ala, gozao. Arte. Maitena eta biok pozik gabiltza kostaldean, baina hemen lanean aritzen direnak ere badira. Saludu, amigo. Venga. Arrantzatu, kargatu, deskargatu, sareak bota, jaso, itsasoaren gogortasuna ezagundu jende honen larruak. Hau, etxea kontxua. Ne kontxo, Ongi etorrinak. Bai. Poltzakein bazpare, A ber, ba, ja. Kaira, poltzakein jetxi. Hemen mundu guztia bagatzen dira. Zenbatekoa? Zenbateko kontxua? 95 bat. Onantxua, Gerto, gerorte. Zaldeo, zenbat urte ditu gazte? Nik, oto. Anungu gazea? Ondarro. Ondarrotara. Ongi etorri, oan bajunan da bilen zera bakarra, ez da? Bai, bakarra. Zemuz jundak hau hau? Bueno, ondo. Ondo? Ondo, bai. Luze. Luze? Bai. Zenbat etxa? Zenbat botaldi? Bi. Bai? Bai. Patroi honak azu ordu? Bai. Eto, ordu, gaur osteguna, aztelen arte jai? Aztelen arte jai. Oita bost urte, zanzoia? Bai, onepe bai. Tranqui. Laste pasako gazte hori. Bai, ez da? Bai. Oita bost urteko gazte ketxegi ez dio, biliko? Ez. Hemen ondarrutik? Kerio zautzat dezue? Bai, Carlos. Bai, Carlos, txarra garranpin da biena, besta. Bai? Eta nolatan animatu zinaten? Aneko tala. Eta nolatan animatu zinaten, no? Beti guzti arrantzi, HB itxoso dut. Bai? Ba, anima. Kuadrillako jendiek eta esate izue?
Antxoak eruteko. Amigo, bai, eta emate aldizkazue. Bai, afaiarra inda, Eitu, arrantzale gaztiak parranderuan fama du, Ondetia? Bueno, bai, zeu zentzen dugu, Ondo segit? Partidiko bratako. Bai, ez da? Poxa? Oan kontua zein izatea izma? Ze hartu, harita hartu? Alatzia txuko, ez da? Zabal, hon hauek garbitxu, ta. Eta berri zebarrua, ez da? Ono paria. Itxe itia talanen aitzia, bai, horiek ez omen dia uztargarrik eta... Segi holaxe. Erorte. Antxo txikitea? Bai, hau bai, hau partidi, hau bai. Hau handi xauara, datu hamen txepintzen dau. Berroikoa? Bai. Asko sartu da gaur, ez da? Bai, ikustezu, mare berdi. Egun mare berdi esaten zau. Hain kaja asko. Zertea, saltzalia edola? Nik etxen dut, arrasteko txalopakin. Bai? Bai. Izenan lezu? Izaura. Izaura? Bueno, talan honitezu, arrastrako giz? Bai, txalopakin. Arraia erozten nola? Ez, arraina deskargaten. Txalopatik edaten dabe arraine, lonjeta eta gukantxe. Baleatza, lenguau, sapun, eta kajak ebiltzen di, 12 kilo bueltan, horik itxiengu, eta 6 kilora arte. Deskargatzen, astolanen, ez da? Bai, Abantxenik, mano, hor ez da makinaik eta ez da isebe. Bai, indarlanen dana, Bai, eta ebiltzenga, generalin ebiltzenga binaka. Porque, claro, 1000 piko kaja izaten di, eta orduan ebiltzenga, amendixik agarrata, bakotxak alderdi batetik. Eta izaura, zemuz, gerritatik eta ondo montatzen, minik eta... Ez, gerrixak, eskuturrak, hoxe, tunelkarpiano generalin asko ukitzen do. Baina, bueno, nire biharra asko usaten gazta. Gero, bai, gaba, saltzan. Portuko girua, Portua badu zerbait berezitea, Bai. Salitri, usainan bile, gauzi. Hau ikusita poza danontzat, Bai, hemen poza danentzat da lanata. Haude, poza eta haus. Hau ez para, hau ez da. Deikana, hola! Galdu nialtzea, oito eo. Galdu, bidaz egin. Zazu? Ni hemen txe, Antxokin zai. Eta zinezu, Antxok, baina zukatu dituzu? Ondoko pelaontziko eman dizkat. Bai. Beste kajak guztetia? Antxoak ematen ondarru baten? Ostra, mostoles baten, bale, baina ondarru baten, antxoak ematea? Ondone frantzez bajarritza egun kostan, harri eman dizkat. Bale. Bueno, ala eta berna, Jose Bardo, katuko jau zukaldatzeko. Bale. Gozi balde kaso. Zuzengo izut, ba? Apa, kaixo? Sagrario. Zuzan, monin baitena. Hola. Kaixo. No. Eto, ze jende politia gertzei zuten, ze musgea? Beti neska ez ditzabizu, ez da? Zapazaten gatzun. Eta adinekoak ine bai, Telebistan ikusten egoten ari, tu la mala, hice el choricero. Como yo la mala? La mala de... Novelakoa. Zeta hori novelakoa. Goenkalekoa. La mala no. Hori. Mujer con carácter esaten daba, ez? Mala leche. Ikusten zaizu, nerviokin. Genixuko berde txixitzeko bebai. Oida, Oida, gogo karitzeko. No vale. Berdu, hemen ustez hiru juntatu gela. Errake. Erremota ondi zamarra. Baldekin zuzengo ete, Igual gehiagi, Zuek lasai utziko zaituen. Emako betarte. Bai, tire, bante, bai. Oba dozu. Antxotxu batzuk eta, Bai, prakitzeko eta. La india, txotxat. Taupe, daukeu. Lapa, fresko. Lapa, fresko gainea. Polizaturrako. Ez dezaten nuko. Sekretario. Aitu, anu maiteko. Bakarrik utziko zaituen. Bai, Berto. Bueno, bazuin jarriko nahi saltza. House is a home, even when it's dark. Even when the grass is overgrown in the yard. Even when the dog is too old to bark. Hau, ok nola itxen die? Honeko lan etxen die, hementxe ipini, txapan erre, eta jar, behatu, hori pixka bota, Zenbat urte emazkizu? Hala, Hemen, kozinatzen eta sukaldatzen. Bueno, hementxe beti dana jaguentaten, 12 urte. Hementxe beti zemekin endredun. Gure etxezan, ondarroko langusteru.
Eta, arretxen alabi, eskondu nintzen, 24 urteaz, Ameriketatik bueltan etorteko gizon bateaz. Da bete tabernan sartu nintzen da gaur arte. Bai, pospozik. Pozik, gozatuz. He tenido todo. Bai. De acá, seme, de categoría, te lo bacho, no te digo nada. Allí engañate una vez. Qué buena. Eberto. Buelta ematen zailege ora. Bai, orduan igual, simatu, dago itxutola. Hore janen bikoz, Bai. Hor zer damaki? Antxua? Bai. Antxua? Bai. No, berritxu altxua este. No. ¿Dónde? Aquí. ¿En Ondarroa? Sí. ¿Qué andas en la mar? No, trabajando en el puerto. ¿Ah, sí? Ah, pero ahora estáis de Ramadán. No, yo no estoy, ¿eh? Ah. Pero los demás están haciendo. Sí. Pero yo... Tú tienes un poco mirada de cabroncete, tienes tú. Sí, ya. A mí. Lo que hay, tío, es que no puedo con ese trabajo de hacer Ramadán. Honegin. Gracias. Euskeraz noiz ikasi berdek? Pixkat. Pixkat ez, asko. Bestela putzua. Listo, hala, platera ekerri. Ya está. Venga, amen, nintxe platera eta... Hala, behatu, haufi! Venga. Hala, listo. Bai, Sarrio. Ni hau, kanpo atea behar dut. Ostra, bexatzeu, Ni muxo mezkiazu. Eskerrik asko. Guapa hoi. Bai, eskerrik asko, Zei holetxe animozo, Baita zeuke, Hombre. Gora bihotzak. Agur. Beida. Epa. Ufa. Jangoiku. ¿No se llama? Uy, errado. Venga, ixi. Sagrario. Emakume puska. Bai, ez da? Onak, Olio botella. Gatza pitxin bat, da listo. Zein ditu plantxan? Bai, toke gehiago. Igo, dasi bestik ez gaine, Hola udara zua. Hola udara zua. Uri bestotzu ekarri. Ai, honekin. Sagrario. Gardan berua. Hori. Gardan berua zurfresku. Eskerrik asko, zu bai bakizula. Ondo bakizu. Eskuba, Hombre. Bueno, listo, está. Oso ondo. Agur. Bueno. Gero arte, bai. Maite mindu, ina izan mango. Nola zen zu, nobelaku. Nobelaku. Zuzea, nobelaku gaiztue. Karakterra zeukene personaje, baina esate baina. Hola, guzaitzezkin nahi, nire zela esate, joe. Garra, zeatea zu ba, kostaldeko emakumek, Joe. If you make me dance, how long will it last? Baby, if we dance, come to the world. Come to the world. And baby, let me show you that. Ai, la leche. Zer tortzen, azalde honea tortzen? Hemen. Haupa, Maitena. Haupa. Hemen, ondarrotar gaztekin nahi naiz. Ja, ikusten zaituzte, Bai. Beira, zeharki dauden. Kevin aurkezte izut. Apa, Kevin, zemuz. Maitena. Da, kukainako txapelduna. Baina lehiaketak eta egiten dio honen inguruan ala? Bai. Zema metroitu honek? Zai amar, eraukiko erau, ez? Txikitia iaretzea laiz gora. Baizea, bai? Bai? Nola izena zuzu? Luka, taliatzea altzea gora. Bueno, a ver, gu hemen peira hongo gea, Bale? Pega. Bota. Bai? Bai. Venga, Luka. Hau gantzontzi liotan, gaina. Gu ez gaiatzen, ez da? Moituko gaina, Luka. Hor... salto. Venga. Hori. Mira, gaina kolo egin. On intenta zeu, Ni zau sartzen. Gukiteko? Bai. Errexera? Errexa? Bai. Ni gaina traje baina ikustaka. Bueno, baina zuela sartu zaitezke, ez? Zuguten basea jungo nez, ni. Zuguten basea Nik hau sekula ez detin. Ni txikina. Bi pertsona aldion.
Bi bastea, bestik ez gendun falta, bat asten atzetio. Ni zuguten bazea, ni traje baino ezagaten behar. Olaxe juten bazea, bai, ni jugo naiz. Kauen sostira, tira, bale, bai. Gainea gauza bat ingo dugu, gutxi neiteunak, pildartxo garbitu behar. Gainea. Belauntzutia garbitu behar, bale? Zuetako bat hemen jarri, epaile, bale? Ia urruti jo, zein aldatzean. Bale? Bale. Herria goiti bera. Eso aire bai, Aitena, a ver, zo zeitzein, a ver. Goraua! Parra. Antzia. I'm gonna need somebody's hand. I'm gonna need someone. I'm gonna need someone to care. I'm gonna ride and shake my body. Someone to care. I'm gonna ride and shake my body. I'll start pulling out my hair. I'm gonna cover myself with the ashes of you. I know, boy. A ver, nola botatzen zean. Bueno, zare garritu horrek kubierta. Zare garritu horrek kubierta. Bueno, aldatu gala. Ni aldatzean, hijo, Zartu ez aldatzea? Eskatu baino leheno, bai. Horatze ze atzo nola esan izun Eliziak etxi gerran neukala. Eliziak pita harrapatu gendula. Bai. Nioan pera nikoa, pita hori eskatzen joten. Hemen kanpo nezin daien, barrenen handik ura goran dago. Estegea bideok? Bai, ordunen ez aldatzen. Nik goitut, aleta jantzi, antia jo batzkazu, ni bi parea euskar. Goazen bera, kutxilu hartuta, eta pita hori kentzen. Vale. She longs to be with you, to hug you, to kiss you tonight. Bueno, lehena nola esan duen bata, koskorra, bato. Eguraldi aldaketa. Bai. Ostra, tu. Zer? Agutzado. Agutzado. Aizu, hemen gatu nahi gazu, Ni bakarrik arreglatzen ez, hementxo, egiten. Eski nien destemplota ez dela gehitxu naiz. Nahi zuen bezala. Otza, egoan nire ezaz hartu zait, Bueno, ikutxoten en serio. Honen ez pentsatzi izatea hola. Bat, bi? Eta, iro. Zerbait behar baztu, esai azu, Ni hemen egon nahi. Bueno, baitera, ikustan niko horra, ole? Abixa, minutureo atea zaite. Ze? Gehatzen da, erdi-erdin, beraz hartu behar da. Profundidade gehiago daukela, Gehatzen naiz. Hartu lasai. Bai, tranquil. My window, please hear me. Oh, how every daughter wants to come home. She longs to be with you, to hug you, to kiss you, to never leave her alone. I've got it to know her, to live with. Ze, nola dau? Ze? Ze komplikau dago? Pues, ike atea da. Atea da? Oia saldan. Abei da, oizan, Eta zikina, Bai. A ber, utzi jazu. Bien, bai. Ze, Ez da dipakate. Maitena, martxe merko dugu. Bai. Ondarro eta mutrikutik, Urrengo portura. Ondartu behitu,
ikusiko dugu nago. Aurreko txikota jartzea bezo? Bale, kenduko ez. Ni lagu, barkatu txikota eskatuko mesedez? Bueno, eskerrik asko ondarrutarroi, Bale, ondo izan, venga. Bale, agur lagu. Maitena? Ja. Gio jasoko dugu, Txukun. Bueno, guztua, ez da? Earki. Mutrikut ondarrun, Ointxe relajauta nau. Bai, Ze meditazio eta aldezu? Batzutan bai. Bai. Han beira joztunak, ikusten? Bida, saregilek. Adio, saregilek? Ezautze ez edo? Agur! Ondo! Ondarrun, guztua! Zeu eze, lan da lan! Betiko mur, itzein da itzein! Eskumenea! Aio! Jo! Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Mira, Maitena, ondarroko trenua. Zola ibiltzen zinen, Leno, Hola. Tous les jours, mais moi, ça fait quelque chose. Atzaldeo? Atxaldeon! Zer da? Atxaldeon. Entrenamentua, arrima kostegu alasai. Gaur bai, zeakin? Galernakin daureta? Entrena bierra, da. Ez da besteik ebe? Zemuz geha? Ondo. Ondo? Entrenatzen ja, azkeneko entrenamentu digako. Oia, Bueno, zorionak, ilointziatela, Ja, berotzen. Gaur ez da guariona, bruta urteteko, baina, bueno, hemen barru nibilikoa pizkat. Zertu azte, kanpoa? Pizkat urtengo. Azkeixeik ez, Oia. Ramateko entrenamentuak hau da. Bueno, erki, ze esperantza ho? Ikusiko da, zer da? Lehenbiziko bosten arteno, Apustu dago, ni botako izue, lehenbiziko sortzitan mai? Esperantza gorra uste, esperantza gorra uste. Errepika eta bere moten dauen, horrela ze guztua. Erto, ondarrun da mutriko nibili geha. Guztua. Eta oan bagoaztu, beste no baitea. Zer? Zakazio lagun hona da. Ez, baino? Bueno, urrengo portua juteko bai, nahiko. Dena eman, Zazpi aurreneko tamai. Bai! Hola, egin aktitudea. Esperantza gorra egin daude. Ondarrutara. Ilusiokin dare, Andiamo. Mundu, gurea da. Mundua gurea da. Sentsazioa paregabea da. Nahi dugun lekura joan gaitezken nahi dugunean. Aske gara, ez dugu loturarik. Hain gura altxatu eta hurrengo geltokia zein denez jakitearen zirrara. Gozatzen jarrai dezagun.